Egia da, gure lehenengo aurrekontuak izango direla, legealdi honetako lehenengo bat. Baina egia da baita ere, legealdi honen hasieratik planteatu degula perspektiba edo ikusmira luzeagoko plan bat. Momentu honetan ari gara gure legealdiko gobernu programa osatzen, horretarako prozesu bat daukagu abiatuta, kanpo aholkulari batekin ari garen ba, bertako langileekin eta udalaren barroko langileekin eta lanketa bat egiten. Eta gure asmoa da hori lanketa hori herritarrekin ere egitea. Beraz, lau urteko programa bat antolatu nahi dugu eta lau urteko programa horrek hasiera batean aurreratu daiteke ba, hiru zutarri edo hiru zutabe nagusi izango dituzkela. Batetik lurralde antolamenduari edo lurralde antolaketari dagokiona. Hor, momentu honetan ari gara bete-betean gure plan orokorra izango denaren lanketan. Eta hortan jasotzen da, Usurbilek etorkizunari begira zer nolako herri antolaketa izango duen. Bestetik, baita ere ikusten dugu indartu behar degula gure jarduera ekonomikoa. Eta hortan ikusten dugu, ba, ekin bideak abiatu behar direla, bai bertako merkataritza sustatzeko, bai poligon industrialetan degradatuta dauden espazioak eta berraktibatzeko, baita ere turismoa edo bestelako aktibitatei ere tokia egiteko, espazio naturalak, ezagun landatza edo hori ibaia, horiei ere bestelako aktibitatea eta erabilpen jasangarriak emateko. Beraz ikusten dugu hori dela, bigarren ardatz importante bat, eta hirugarrena izango litzateke gizarte arloa osorik hartuta, ba, Usurbilek dituen balore eta izakerazko horiek nolabait indartzea. Hori kilometroak erabidare aipatu zen, zein diren gure herri baloreak, eta orokorrean esan duen duke gizartean mailan ditugu arlo desberdinetan, ba, orain arte egindakoa berretsi eta horrein. Beraz, hiru zutabe hori nagusiak izango ditugu legealdi osoan, eta noski horiek aurrera bateko eredu bezala planteatzen dugu herritarrekin eta udalangileekin batera elkarlanean oinarritutako eredu bat. Beraz, zure galdera da bueltatuz eta testuinguru honetan kokatuz esango nuke 2016ko aurrekontuak izango direla horre abiatuko dugu lau urteko bide horren lehenengo eta horretan, bai zehaztuko ditugula ba, aktuazio konkretua bat. Momentu honetan lanketa bete-betean nahi geha, esan dizut hiru arrazoietatik konkoko degula, eta ez nahi zehu sartzen esatera zein izango diren gure inbertsio nagusiak inkustu ere, ba, horiek nahiko gendukela kontraste baten emaitza izatea. Hau da, nera hortik baino, nahiago duke lanketa horren emaitza izango den na, aurkeztea. Esatizut, ba, herritarrek eta bestelako eragilek ere zer esan abadutera eta beraz eritzateke egok izango nire esatea ba, zertan inbertituko dugu edo zin izango den dure inbertsiorik nagusi. Programa edo ibilakaera, pentsatu gara lau urteko prozesua gehala, hor antolatu behar ditugu 2016ko aurrekontuak orain egin beharrekoa nahita ez eta gero aurrera begirakoak. Orduan, momentu enten ja udal barruko lanketa horretan ari gara bete-betean, eta espero dugu, hilabete gutxi barru, edo alba da, urte bukaera baina lehen hasita behintzat, herritarrekin ere kontraste lanak egin ahal izatea. Ba, momentu honetan, onartuta daude ja, aurrenak inaren irizpide orokorrak, horren markatzen du gure plan orokorraren oinarria zein diren, eta horrelatu dezaket, oinarri hori direla, batetik orokorrean ikuspegi jasangarria, horrek esan nahi du, ba, lurraren erabilpen neurtu bat egitea. Hau da, azkeneko urte hamarkadetan lurra erabili dugu ustiatu dugu modu oso agresiboan eta guk horri nolabaiteko arrazoiz erabili nahi dugu eta egitzen zaigu posible dela bestelako erabilpenak egitea. Ikustu ere horregatik nioen espazio degradatuak eta berrerabiltzera jo behar dira gehiago, eta zein beste lur berriak eta konsumitzera. Iritzi zaigu mugikortasunaren aldetik ere mugikortasun jasangarriaren aldetik aldera jo behar dela. Eta orokorrean
ba, aktibitatea sustatu gai, baino lurraren erabilpen neurtu eta egokitu batekin. Hori da, plan horretan markatu diren irizpideen nagusiako begira. Hortik aurrera orain dator plan horren idazketa prozesua. Behin horren oinarria markatuta idazketa prozesua dator eta horretarako ba, izango dugu programa bat, urtetako ba, iraupena izango duena, eman ezagun lau bat urteko iraupena, eta bertan zehaztuko dira zein izango diren usurbilek izango dituen ba, lurra antolatzeko ja, proposamen zehatzak, konkretuak. Etxe bizitzen aldetik ere planteatzen da aurreko prebizioetatik behera egitea eta etxe bizitzen erikuntza bere modu neurtuan egitea. Eta, bueno, orokorrean esango dugu hori da, burua. Gaur egun realitateari hobeto egokitzen zaion plan orokor bat egitea, pentsatuz, modu jasangarrian, herriari bizitasuna eman behar diogula, baina ba, espekulaziori edo erabilpen esageratuei neurria jarriz. Horrekin batera esan behar da, badirela bestelako egitasmo batzuk, udal barrutitik kanpo gaudenak esate baterako, ba, lurralde antolaketa plan partzialak, edo PTP-ak erdiraz esaguna badira, horren Donostialdeko PTP-ak kokatzen dute usurbil, eta hor aurreikusten dira aktuazio oso agresiboak, ba, zubietako lurretan, justu Donostiko udalerriaren barruan kokatuko lirateke, baina, bueno, tartean badira usurbilen ere. Ba, planteatzen da mila etxe bizitzatik gorako aktuazio bat egitea, ekorron batzea, planteatzen da polimodu industrial izu erraldoi bat, baita ere, lurrugimenduak eta jainda daude, tartean kokatuko litzateke bakartzela, erroste planta, planteatzen da errepide bat, baina lau karriletako errepide bat egitea zubitatik barrena polimodu egitarako gori bat egitzatekena, hau da, zeharo, agresibo eta txikitzaileak diren eta horren aurka ere egin dugu, ze justu guk hemen plan orokorrean markatzen ditugun irizpideekin talka egiten du bete-betean. Beraz, hori izango dugu baita ere beste lanketa bat. Nolabete, gu nahi dugu etorkizuneko usurbil hori ez da behin zapuztu, ba, kanpo eragileek eskualdeari eskaintzen dioten proposamen horiekin. Donostialdeko plan hori baina okerrez da dago baina alegazio erdian da? Hori da, alegazio fasean dago, eta udala ira lanketa bat egiten eta iritsi zaigu baita ere interesgarria dela ba, lanketa horren agirare herritarrak ba, jakitea ba, azken batean zer datorkion lurralde antolaketa horretatik ez. Esan beharra daukat lurralde antolaketa horretan jasotzen diren aktuazioiek jadanik Donostiko plan orokorrean jasota daudela eta hartuta daudela. Baina guri iritsi zaigu krisiagatik eta bueno, azkenean demografiak, aktibitate ekonomikoak izan den bilakeragatik momentua dela proposamen horiek berrikusteko eta nik uste hainbat aktuazio bertan bera geratu beharko lirateke da. Hori lotuta, galdetu nahi zuten justu ere, bertxe eskure egin genioen elkarrizketan, aipatzen zigun, etxe bizitzen nahi dagokionez, ba, urte amaierako edo akaso, etxe bizitza berriak edo eraikitzen hasiko ziala edo akaso zozketaren bat edo egon gozala, bereziki Ubartondo inguruko ez dakit horre nobedadik badan? Bai, bueno, ez lanean ari gara, egin ditugu bilera batzuk promotorekin eta, bueno, gure asmoa bada hori horrela ateratzea. Horre egia da, arazo batzuk ere badaude, bere garaian alegazio batzuk eta egon ziren, horrek proiektuaren berrikuspenak harri du, eta bueno, ba, momentu honetan, arazo teknikoiei, korapilo teknikoiei irtera ematen egiten ari gara, baina gaia bete-betean lantzen ari gara, eta nik ez dut esan urtearen bukaera hori, baina esperantza badaukat, ba, orten ez bada datoren urtean hori behin betiko zapilot.